Arratsaldeon ikusentzuleo ongi etorri iparraldearen orena saiora gaur oztatik, Baxenafarroatik bertan elkartu baikara Asisko Urmenetarekin bere komiki berriari buruz luze eta zabal hitz egiteko. Amaiur libera estate 500 urte bete baitira gaztelua hartu zutenetik. Az gaitezen. Amaiur gainean. Orduan nik kontatu nahi izan dut ze gertatu zen 1822 urtean. Baina ezin da kontatu nire ustez, nola 100 jende libreek hartu duten deliberioa beren burua giltzatzeko gaztelu batean jakin eta 6.000-7.000 gizoneko armada imperiala ematen ari dela inguruan eta barnean direnek ez dutela sokorririk ukanen. Orduan, nola iritsi gara zera hortara, ez? Orduan nik kontatu nahi izan dut, 10 urte lehenago, nola hasi den inbasioa, okupazio militarra, hori gainetik kentzeko askapen espedizioak eta nola antolatu diren, nola 3-4 aldiz nafartarrak berriz ere altxatu diren eta saiatu diren espainola botatzen, nola berriz ere espainolek hartuten gaina, eta azkenean nola iritsi garen batalla horretara. Lehen saiakera konkistaren urtean bertan izan zen 1512an Amaiurko bataila baina justu 10 urte lehenago. Kastelak okupatua du eskualde hau 3 urte lehenago, Frantziak hartua ditu Lapurdi eta Xuberoa 1950an, eta bakigu 1812ean Espainiak atakatu zuela gelditzen zen Nafarroa ondarreko ura. Gasteizen elkartu ziren Bizkaiko, Gipuzkoa eta Arabako miliziak gehi Espainiatik etortzen zen indar guztia. Eta muga hautsi zuten Ziordiatik. Oraiko egunean, gerla hotsak baititugu Europan, gauza bera suertatu zen orduan ere geoestrategia dela eta ez dela, erresuma batek inbaditu zuela ondoko erresuma neutrala eta independente. Azken eta laugarren saiakera berriz 1521ean izan zen. Frantsesen laguntzarekin hainbat plaza berreskuratu zituzten orduan, tartean Amaiur eta Hondarribia. Eta deliberatute Iruñeraino ez joatea, ikusirik eta espainolak oso gotortuak zirela Iruñan, eta hartute Amaiur eta Hondarribia, eta orduan hemen gelditu da delako estatu gutxiagotu hori Amaiur buru dutela. Orduan iritsi gara 1822ko udarat, momentu hortan, 4 saiakera militar, sekulako errepresio latza, milaka eta milaka garbituak, torturatuak, prozesatuak, eta hala ere hemen saiatu dira segurazki esperantza gutxietatik arat, baina azkeneko indar handi bat egiteko Nafarroa atzera berriz ere gibel libre izateko. Machiavelli erraten zuen bezala, gerra honekin Espainiako erregeak beretu nahi izan zuen Nafarroa, hori zuela eginkizuna. Ez guiena rekuperatzea, eta ez sismatikoen kontra jotzea, Erroma zeratzeko, defenditzeko, ez berentzako, momentu batez, egindu marraztu ongi, noraino iristen den bere erresuma, bere imperioa, eta ja, etsai hereditarioa, Frantzia dena, ordean mugaz bestaldean gelditzen dena. Orduan hor santifikatu da Euskal Herriaren urratzea, Nafarroaren urratzearekin batera. Zaila da, alare, herri bat suntsitzea eta desagertaraztea. Orduan, erresistentzia ez da apaldu edo ez da desagertu mende hauetan guztietan, mendez mende ikusten dugu instituzio nazionaletatik nola erraten duten ez garai hartako bide gabekeriak ez du preskripzio posiblerik. Indarraskirik ez dugu berreskuratzeko, baina arrazoia beden ez digute kenduko. Eskubide guztia daukagu berriz ere gure etxean libre eta independente bizitzeko.
orain Europan entzuten ari garen gerla hori hor dagoela eta ze bide gabekeria den eta hundiak txipiaren etxan sartzea eta hori guztia, gauza bere gertatu zena eta hemen daukaguna. Amaiur Libera Estate komikia irakurtzeko gomitarekin eta Gaztelu Beltz Zaharraren aztarnen irudiekin agurtuko gara gaur. Biek ala biek gure iraganaren berri ematen baitigute eta etorkizunik ez baida loratzen berau ezagutu gabe. Ikusentzuleok ala nahiko duzuelakoan, bihar arte.